dana Paristie, dana haiena, herrizetie zetainoko, baie ez daun operan ez, eta geuek pasaten duz, geuek amade darrez. Josu Bilbao nahi, artistie, eta Estanizko Meiak eta Bizok agizen dakargu museora. Agizen, etxien erabiltzen duen berba bata, esateko zelan nonor geratu den hoienganien tapabarik. Gero konturetu nahi, berez beste esan nahi batzutako zela, edo kalien beste modu baten erabiltzen dela. Kuriosu da zelan entzuten duniko nonor berbetan, edo berbaitzen duniko askotan, hain emoten du berezkotzat, gauze hain naturala eta simplie da, alan dalata, eitzen du berba, entzun. Berbakaz biarritzeko alegin honetan, atentzio moduren bat izartuten da, eta orduen eitzen dutena da moduren baten berba bakotxa edo berban arteko espazizuek eta gorputxegaz, gure sistema horregaz altxala edo atarala edo konstruiduala ekarkun tekstue alan dau konstruite. Danatie etxien urtietan hartuiko nota txikitsuek, berbak, esakunek, rarotasun morfologikoek, gramatikalak, izenak, eta zelan urtietan batuiko nota horrek danatakoien zelan dauzen danak bustitxe etxeko esperientzi horretan, eta zelan dauzen danak afektoz jositxe eta poesiz jositxe, zelan horrek emondoztie bidie hizkuntzen berez dauen hori zelan sentidualizateko edo hartualizateko. Bai pentsatzen dut hizkuntzie berez hori dela, zelan geratuten da batzutan hori kuestinue edo horrek kualidadiek apurtxu bat galdute, eta niri honek nota danak, honek rarotasun danak, emondoztie bide hori, eta holan dau konstruite gaurko tekstue. Geue daenan seinalie, zaguzarra txarrak eitzen kortako argire. Lodauz txirtie, txontie, mikie, okie. Prozesuen bertan, eukidulez leku zabal bat biarreitzeko, bai egon nahi probaten testu egaz batera, bosagaz berbain eta eraberien movimientue probaten, nia zer dan hori. Ze derbente espazizo bat eukidot hori probal izateko. Bai konturetu nintzen, zelan ze importante izan biarrantzako beralekue entzutie, arkitekturie, ze material klase, ze beringane klase, ze horma klase, ze alture, ze argi, eta bai inzot beti bihar horregaz, zelan horregaz konbertsa zinuen.
badauz bihar batzuk apur bat autonomo hauek edo izan aldizenak, bai, ataz da guzti beti gero lekuegaz dauz berbetan. Honako bebai, behin baino ez ginen etorri, ez da niz da bizok, egun baten etor ginen, lekue, inoiz egon da bai egon gara, bai biharreitzeko planagaz ja, behin etor ginen, museue sarratute dauela, eta egunaretan hemen egon zan, zelan ibiltzan aizie, edo horrizek zelan jeusten zien, eta zerue zelan dauen presente, edo ez, zeo zelan horrek esan dozku gero zelan ze bihar klase egin, edo zeri atentzinu imini biharrien. Orduen bada hori presente da, leku ezetu eta horrako ez daiz badan horrako zeo zer egin edo leku horregaz berba ingo dauen biharra bai. Estan nizek eta bizok badaruguz 4-5 urte alkarregaz biharrien, momento puntual batzutan, batzutan berak dakolakon bihar bat martxan, da pentsaten dau igual ni horregotie ona izango dela, da beste batzutan neu izaten nahi, zozena esaten txatena, erdu nigaz honetara. Ze konpartiten du plastikie eta artienganeko bizino bat konpartiten du, gero bakotxak eitzeko modu batzutakoz, bakotxak badako bizino konkreto bat bebai, eta orduen eukiduz ja esperientzi batzuk, honen hemen gaur egun agizenen aurreko bozeto, zirriborro, ensaioaretan, azkie altu, izenagaz ingendune Bilbon, kasu aretan, ez da nizek komposizio neko komplejo bat egin zauen, zenien nintzen kapaz bakarrik azteko. Nire idei esan hizkuntzigaz biharreitzie, beti egonda hizkuntzi hor superpresente nire biharrien, eta aspaldiko urtitan gogo bat hizkuntzigaz zuzenien biharreitzeko. Agizenen, zeozelan bai pentsadu apurtxu bat ara usutie, eta orduen gogu esan komposizio hori, beran komposizio musikala izati zeozelan kontinuo haue, esain komplejue, eta proba hor berbak zelan sartu aldi zen, bebai jakinje leku honek ja nivel danatan bai materialidade signifikazio handize dakola, orduen horrek erun gaitzuz bebai beste musikalidade bat topaten, eta orduen gure arteko konbertsazioe eta biharrabe zeozanan leku honek marka dau. Batu dotaz goizaldeko ordue tie bedarzundie danien pinuek, eukalituek, zinpresak, aidien,
dakarren moduen. Eguzkize, txil, besa, useta, idizek, akulure, askotan jota gero, arnasoska, ernari...